hementxe dituzu aurrez aurre prestatu ditugun 3 proposamenak. Estilo desberdinak jorratuko ditugu, une honetan boladan dauden joerak. Lehenik eta behin, street style estilua. Street chic, esatean baita ere. Bigarrena, bohemioagoa, hemen moda ibizenka ere ikusi dezakegu, atlet estilo hori, oinarrizkoa da, klasiko bat da. Eta hirugarren estiloa, esango genuke sport chic, grunge ikutsu batekin. Libe, lehenengo begirada batetan, ze iruditzen zaizkizu 3 proposamenak? Egia esan, hemen parean nagola, begiak horrea joaten zaizkit, ez daki zergati, baina bai, honea. Txuri kolore hori hain argia ikusi dudanean, erakarri nau ez. Begia juntzaioia soineko txurira. Beste guzia, ez zitun ikusten. Ni normalean egia da beti nahiko ilun juten naizela, orduan ez dakit, gustatu egite zaite horrela ikustea. Hippie puntu hori ere gustuko badezu. Baita. Ez dakit, igual aurten nago argiarekin hola erakartzen nago argiak dituen gauzak eta tokiak, eta ikusi diot oso elegantea baino erosoa, ez? Nire igual estilorako errexagoa. Baina badaukazu halakorik zuk? Ez, dakat. Orduan ezan genezake, bohemioa dan proposamen hau, ez duzula zuk orokorrean erabilizan asko, baina lehen da bizi atsegin duzula eta hortik joango zinakela. Street style estiloko gure proposamena. Proposamen honetan, alkandora bakeroa, oinarrizkoa edozein armailutan, kombinaketa oso desberdinak egin ditzakegu alkandora bakero batekin. Bestalde, urre igatu koloreko galtzak, gerrilla nahiko altua dauka, honek egingo dizuna alde batetik izango da estilizatu eta baita ere liraindu. Orokorrean dizirak eta zaizkit asko... Nahiago bakeroa, ez da? Bakeroa, bakero asko gustatzen zait. Dena den, probatu arte aukera bat emango diogu. Iruditzen zaidana da, jantzita behar bada aldatu ingo dula. Sport eta txik puntu bat duen proposamen hau nola ikusten duzu? Ez dakit, uste tiruetatik gutxien gustatzen zaidana dela. Behar badani gaztegi bezala ikusiko nintzateke horrekin, eta orduan nasketa arraroa ikusi dut hasiera baten. Ondo defendatu behar dezu, zeia ezetzarekin dago aurretik. Ez du arazo, hori da arazo izango. Begira, bi gauzan ikuste dira garrantzitsu proposamen honetan. Lehen da bizi, goitibera beltza da, beltza beti da dotorea, bestetik dago sport eta txik bikote hori, bai? Zuretzako sport mundua erraza. Zema denbora dagona bat ez dezula jartzen? Hori garrantzitsua, bai. Egia esan... Beti prakak? Beti ez, baina udaran igual soinekoak jartzen ditut. Ondartzara juteko. Oparitu izan izkiate, soinekoak eta, urte betetzen beti horropa oparitzen diate, ez daki zergatik. Behiratu zaite. Jolin ze aldaketa. Batez ere hankak. Libe, hankak arraroak zergatik, agerian dituzulako, ala zapatengatik. Egia esan aspaldian ez ditu nola ikusten, ni baina horrela gona batekin aspaldian erakutsi. Ez dakit, ikuste ditut arraroak, luzeagoa bezala, ez dakit. Baina femenino puntu hori ikusten duzu itxura honetan, ez da? Bai, horrela jarrita bai. Hau izan da, 3 proposamenetatik, gutxien gustatu zaizuna. Ikusten zu ni nola beti noa zen hola, ez da? Da pixkat azala erakusten duzu, eta ja itxura guztiz aldatu egiten da. Egia esan jantzita, polita gelditzen zen, eta gero, beraiek ere eman dizkiote tokeak, mangak gora igo, pulsera polit bat, poltsoa, eta egia esan gauza guztiekin ere aldatzen da. Poltsak erabiltzen dituzu? Bai, erabiltzen ditut, azkenean nunbaiten sartu behar dira gauzak, ez? Hori aldatu behar dugu, Libe. Bai, beti niretzat poltsoa ez da apaingarri bat da zerbait beharrezkoa, aterkia bezala. Pausu bat eman deu eta zure femininotasun hori iskututa daukazun lekutik aterako dugu. Nunbaiten dago, Hortxe dago, bai, ziur. Nola ikustez, hau da gustokoena zenuna, ezta? Bai, egia esan asko gustatzen zait. Oso,
fina ikusten dut eta eraberean oso erosoa. Eta gero hori, zapatak oso polita dira. Hori, plataforma hau arraro egiten zaitez. Libe, erakusten duzu zuke gorputza? Eskoteak, transparentziak, ez? Hau beste estilo bat da, beste joera batzuk jarraitzen ditu, baina, bueno, primerantza hori. Eskerrik asko. Benetan harrituta nago. Sorpresa ona izan da niretzat. Uste dut, guztien artean, ederren honekin ikusten zaitut. Bai, hau ere nire apostua zen, Prakak oso hemendik oso zabalak dira, ez neukan garbi gero Alkondara barruti nola geldituko zen, eta egia esan gero jantzita oso politik usten zen. Sorpresa izaten ari da, nik uste berarentzat, eta baita niretzat eta maiterentzat ere. Nik uste emaitz ona lortuko dugula Liberekin. Bide honetik goaz Liberekin. Esker honeko gorputza du, janzkera guztiekin dago eder eta lerden. Ea berezkoa duen dotorezia hori nabarmentzea lortzen dugun. Indartu, nik uste formaldetik ematen dizu gorputza, jarrera ezberdina daukazu. Bai, egia esan indartsua sentitzen. Bai? Agintzeko prest. Bai, bueno. Jantzita egia esan ikusten sorpresa izan da. Esan dizuet hasieran prakak ikusi ditutenean zalantzak dira da guzti hori larre izan. Dira, batez ere. Hombre, gero hola zabaldura hau eta hola izatea horrek etzian atzeak abotatzen, baina, bueno, horrela ikusita, bueno, sandaliak asko gustatzen zaizkit. Poltsa bat ekarri duzu. Bai. Ondo? Horrela. Bai, edo zuk eroso sentitzen duzu. Bai, gero ere zintzilikatu dezakezu, baina behintzat sofistikazio puntu hori emateko eskuan oso fina geratzen da. Honek indar gehiago ematen ditu haindik. Bai. Asko ikasten ari naiz, orduan behintzat ikusten duzu ez, gauzak, detaile txiki batzukin nola mejoratu dezaken, hori, erosotasuna galdu gabe ez. Maite, nik daukat orain kuriosidade bat. Nik ilea solte ikusi nahi dira. Beitu ze aurpegi jarri duen, ze Liben. Zaizu importa, ez da? A ber, ze pintak. Kontuz egingo dut, Lasai. Libek ekarri du ilea mototzea milduta. Nik eskua sartu diot. Pizkat volumena ikusteko. Nik uste dauzkazula aukera asko dituzu eta ez zara guztiz konsiente. Nola geldituko da nile horre. Bueno, prestatu gabe dago, Sorgina ematen dut. Ez, ederra dago, Oso polita dago, bai. Libe, gauza bat argia izan behar dezu. Moda gure zerbitzura dago, ez alderantziz. Modatik hartu behar da behar deguna. Txapel bat jarri nahi baldin badu, jarri dezala, takoi bat jarri nahi baldin badu baita, beste guztia alde batetara utzi. Baina betiri argi moda gure zerbitzura dagoela. Bai, hori pentsatzen deni. Bakarrik batzutan, aztu egiten naizela. Bueno, gogoratu. Bestela idatziko dizut, eta frigorifikoan itxatz. Vale. Nik uste hori bultzada txiki bat behar duela barruan dauken guzi hori ateatzeko. Zeberak nahiko ez balu, ez litzateke honea etorriko.